Planteamendu guzti horiekin goaz Madrilera eta planteamendu zehatzak ditugu ere. Gu erabakigarriak izango gara Madrilen. Madrilen erabakigarriak izango gara soldata duin batzuk bermatzeko. 1.200 euroko soldata minimo bat defendatuko dugu. Eta pensionistak, pensionistek jasoko duten soldata minimoa ere, pensio minimoa ere, 1.800 eurotan jarriko dugu. Emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasuna bermatuko duten hainbat neurri bultzatuko ditugu. Besteak beste, justizia ere aldatuko dugu, ze gaur egun dagoen justizia ez da bat ere justoa egoera honetan. Emakumeak biktimak direnak kriminalizatuak izaten dira eta erasotzailea berriz babestua suertatzen da justizia mota honekin. Gai guzti hauek aurrera emateko nahiko indarra dugu, determinazioa dugu eta Euskal Herriaren gizarte honen laguntzarekin aurrera egiteko asmoa dugu. Zehatzak dira planteamentuak, herri hau demokratizatzea bilatzen duten planteamentua dira eta gizarte duin bat eta berdintasunean onartutako eta oinarritutako gizarte bat nahi dugu. Horren alde egingo dugu EH Bilduk Madrildik eta hori egitera goaz Madrilera.